guazen bagoaz festara. A ber, guk oin dela hilabete jarri genituen salmentan, ez, Tolosako zenbait, ez, Orbelan adibidez, eta azkeneko datu izan da 1.600 eta edo 1.700 inguru, espero dugu gaur eguraldiona dago, azkeneko horren beste 100-200 salduta, 2.000ko, ez, lagun taldea biltzea. Espero dugu. Pospolo, udaberri taldea eta beste hainbat gauz izango dira, zer ikusiko du gerturatzen dena? Bai, batzuk esan bezala ordu terdiko ekitaldia da, ez? Eta ordu terdiko ekitaldia bakarrik Pospolta konpainiakin ez da erresa. Orduan ez, udaberriko lagunak etorriko ja, el Circo Italianoko lagunak etorriko ja, Txirrimirri eta Txiriton, eta Gari Montxo eta Jose Lontxoke bertan egon izan nahi due. Elena Arandia abeslariare bertan izangoa, eta nik uste dut ez, denon arten ordu terdiko emanaldi politxa eskintzeko kapaz izango gela. Egia esan, Pospolo dana otxintzienen ez, inorrek ezun inolako dudikin ez du baiezko amateko. Orduan bakoitzak bai udaberrik, bai Txirrimirri eta Txiritonek, bai Gari Montxoak eta behaien esketxa 7-8 minutukoa ekarri hue, eta guk alde horretatik ez da beste zer montatu izan behar inteuna da eskaleta batin, ordenain, eta zu oin jungo zea, zu geho, eta orden logiko bat mantenduz, gure organizazioa hori izan da. Eta besteena infrastruktura eta silak eta ikusten duzuena ez, oierren gurason aitak eta lagunak eta Laskurengo aitak egin duen. San Filipe goitza ez, aspalditik ezagutu genuen eta Pospolta konpainia jarri izan harremanetan oierren gurasokin eta Laskurengo aitekin, eta zer egin nahi genuen, eta gero udaletxeari planteatu zitzaion, ideia bikaina iruditu zitzaion, eta gero lekua hautatuko genuen, hau da jende asko biltzeko leku bat, zezen plaza elegitu zen, eta gero San Juan egiten dauen barrenean sartzea erabaki zen. Eta prozesu hau urtarrien hasi zen, eta pixkanaka Pospolo bildua oierren gurasokin, eta Laskurengo irakasleekin, eta pixkanaka zehazten junda dena. Egia esan lekuan nik uste asmatu duzuela ez, beste itxura berezi bat ematen dio. Bai, lekua nik uste hasieratik denok ados geundela hemen egin beharrekoa zala, eta arrisku bakarra eguraldia zala. Eta eguraldia, oraindik arriskua da, zatik atxaldeko 7 jakintzazu zein gaun hemendik 2 orduta arriskua hor dau, baina egia esan nik uste ondo hautatutako lekua izan dela, eta bai. Eta espektakulo hau ikusteko egia esan, toki aproposena hau da. Baditugu mila bide munduan barrena, gustoko bidaietan aldaparik ez da. Orain azkar, orain lasai, batetik beste. Iritsitzaigun gonbita emanaldi honetan parte hartzeko, eta guk dantzari gan bezala, dantza ingo dugu. Batez ere udaberrian zatalde bezala ingo deuna da umeak Pospolon abestitan arituko dira dantzatzen, pixkate girotzen eta eszenario betetzeko. Eta gero udaberri bezala ez, baina Tolosako dantzari bezala guk dantza bat egingo dugu, emanaldi tartean, eta pixkat mezkla dantza fusio bat edo, eta hoxe egingo du, ez du besterik ingo. Tolosaldeko herria era bolkatu da Oier Txigeri laguntzeko, ez? Bai, guri ere iritsitzaigun gonbita, banekin emanaldi antolatzen nahi ziala, eta gu herritar gehienak bezala uste, denak gure ale txiki jarri nahi izan du, eta hola xingo du. Asko eman duzu hitz egiteko, jende askok erosi du sarrera, urduritasuni bai? Urduritasun pixkat beti otea, batez ere gaur eguraldikin gaude pixkat beldurtuta, espero dugu aguantatuko dula eta dena oso ondoteko ala osaik. Dantza batzuk itzea, Pospolokin batea, atzen. Eta ze kanta izango dira? Guia ensaiatu duzuela, nolako ensaiak izan dira? Ondo. Pixka, urduri, baina, ondo. Izan ere, sarrera asko daude salduta. Hemen jende asko izango duzu ikusten, eta gainera hemen zezen plazan egitea gauza berezi bada zuentzat, ez? Bai, gurasokin daula, ondo.